Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Eskuak lotu, ta gogoak batu, elkarri heldu, beldurrak uxatu, bozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala. Xoriontxua adiskide baduena, benetan aberatsa baita. Zaintzazu landare txiki baten antzera, loratuko da udaberrian. Eskuak lotu ta gogoak batu, elkarri heldu, beldurrak uxatu, bozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala. Eskuak lotu ta gogoak batu, elkarri heldu, beldurrak uxatu, bozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala, beti gurekin lagunen itzala. Aupa Bilbo, zer moduz? Ez dute zer entzune, benetan? Ederki baizue pozten naiz, ikaragarri pozten naiz, eta horregatik sekretutxo bat kontatuko dizuet. Begira, azkeneko bolada honetan olerkiak idazten hasi naiz. Aizue, galdera bat, nahi alduzuenik idatzetako poema bat irakurtzea? Bai? Ba, entzun arretaz, niri lagun bati eskainitakoa data. Ia asmatzen duzuen zein den. Gustatzen zaizkio panpinak, handiak, txikiak eta urdinak. Batzuk dira oso finak, eta gehienak poxpolinak. 1000 abentura eta ipuin, 11 gertakari eta panpin. Ritxi, Bobo eta Sisirekin, gora Lester eta gora Matin. Gaur ere trikitraka, joko dute pianoa eta maraka. Aterako dute izugarrizko zarata, eta emango dute sekulako lata. Zer, asmatu alduzue zein den ere lagun hori? Asmatu duzue? Zein? Hori Elbi, panpin guztien erregea. Ei, Amutxo, atera, azkar, azkar. Ea, mesedez, gure neska mutil zure zain daude. Ea, atera, azkar. Azkar ibili. Ez aizu ezer gertatuko. Ea ba. Lasai,
hori izan da oso despistatuta daudelako. Zuk uste duzu? Bai. Ea, zar zaitez eta berriro egingo dugu, bale? Bale, Genoa, Hori. Aizue, badakizue, bera ateratzean. Eta hau egiten duenean denok asko beldurtuko gara. Eta fuerte egingo dugu, bale? Ea ba. Zer? Genoa. Eduzunean. 1, 2 eta 3. Hei! Ze ondo, ez? Oso polita izan da. Ez zaude pozik? Baina zergatik? Zarata gutxi egin dutelako. Zarata gutxi? Ea, zar zaitez berriro eta berriro egingo dugu. Genoa. Ezue, berriro egingo dugu, baina orain, bera ateratzean eta egiten duenean, denok ozenki berriro egingo dugu, baina orain, oinekin lurrean zarata egingo dugu, bale? Egi! Zer? Ez itxegin engezteak, estera deskestatuko dituzu. Bai, ea, presaude? Hai. Bale. 1, 2 eta 3. Hei, orain? Orain ez. Baina, zergatik? Ez dira nahiko geldurtu. Ez? Ez. Baina, nik uste dut, baiez. Gaiteta niga dakit zergatik. Zergatik? Nire organaren gatik. Orbana? Baina, ze orban? Eira. Kontxo! Nola egin duzu hori? Txikiroia jaten. Txipiroia. Hai. Horrela ez dut inor geldurtuko. Ba ez jarri triste moten, nik badakit hori nola konpondu. Entzita? Ator zaitez nirekin, Hai. eta segituan orbana hori kenduko dugu. Guazen. Hemetik izango da. Guazen. Arratsaldeon, kikilikon! Barkatu, ezin dizuet kaso askorik egin. Lanpetuta bainabil oso! Ara, Pepito, azaldu zara azkenean, Ui, hazi itxura daukazun. Baina, Leonardo da Vinci ematen duzu, motel. Ara norkitz egin duen Mona Lisak. Eseri zaitez hor, nire busa izango zara. Busa, Pepito, musa esaten da, musa. Bosta xola, zu eseri zaitez hor, txusa. Haze graziosoa, Ia, grazia gehiago dakazun pintzelarekin. Zer, Pepito, askorako aldakazu? Lokartzen ari naiz, Edo okerra oraindik harri bihurtuko naiz. Aurki bukatuko dut panpoxa. Kitxo, Pepito, sinatzea besterik ez zait falta. Artelan honek €1.000.000 balio du. €1.000.000. Aurki, mundu guztiak zintzilikatuko ditu etxeko paretan Pepito Astondoaren obrak. Bai horixe! Hau emozioa, izu. Ospetsu bihurtuko nauzu? Horrengo belaunaldi guztiek ezagutuko naute. Eta jokonda baino ospetsuago izango naiz. Geltokiko garbitzailea baino ospetsuagoa? Geltokiko garbitzailea Jolanda da. Eta ez jokonda, Pepito. Tira, erakutsi maixulan hori, Ja. Ai, ama! Maitane, preziozio, ze gertatzen da hemen? Galaxik berriro ere bere kasko zelebro hori galdu du, ala? Edo Pepito lentillari gabe gelditu da. Badakit segertatu den. Seguru. Zer? Atletikek
Kovacevic eta Karpin fitxatu dizkeit, Ez da baiet, Ez da hori. Begiratu zer retratu egin didan Pepitxok, penagarria da. Lasai, Maitane, txiribitonek garazua konponduko du Ez behiala. da horren gaizki, Monachita famatu ematen duzu. Monachita ez, Mona Lisa motel. Horixe, Mona Lisa kokolitza. Gaina, txiribitonek txikitan ikastarotxo bat egin zuen, eta segituan konponduko dizu. Ea. Erne, ez da egite zozen, remedioan gaitza baina okerrago izango. Kitxo. Neska, oraindik ere ez zaizu gustatzen, ala? Ai, ez du nere antzik ez da urrutitik ere, Tira, egia esan da, urrutitik begiratuta nivelungo bat ematen du. Baina, haizu, bibotea zurea da, dudari gabe. Begira, kuadrori txusi mortala da eta kitxo. Pelas. Honek, erremedio bakarra dauka. Txiribiton, martxan! Ara, bukatu dira gaurkoz arte erakustaldiak, Aizue. Pepitxo alproga honek, xaguxar bat baino talentu gutxiago du, Noski, troski, hemen talentoso bakarrak nortzu dira, Gu, ez da? Aizue, nik Fernando Amezketarrak baino glamur handiagoa daukat, Aizak hemen glamurra irurok diagu, irurok. Bai txirri, bai mirri, eta bai txiribitonek. Sagarra manzana, ikatza karbon, mujer Andrea eta hombre gizon. Xanti, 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 txiribi, txiribitero, xanti, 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 txiribi, txiribiton. Txingonatzue txirri, jakin zuta hon, besteak mirri eta txiribiton. Xanti, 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 txiribi, txiribitero, xanti, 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 txiribi, txiribiton. Ona entzuntzazue nire izena, nire da munduko guapoena. Xanti, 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 txiribi, txiribitero, xanti, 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 txiribi, txiribiton. Tximpon. Hau dugu gure txiribiton. Xanti, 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 txiribi, txiribitero, xanti, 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 txiribi, txiribiton. Tximpon. Txiribita, mirita, txiribiton. Sagarra manzana, ikatza karbon, mujer Andrea eta hombre gizon. Xanti, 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 txiribi, txiribitero, xanti, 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 txiribi, txiribiton. Xanti, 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 txiribi, txiribitero, xanti, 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 txiribi, txiribiton. Tximpon. Kusiko duzu. Lasai! Ai, zikintan nagon. Ara nahi du inor geldurtuko.
lasai segituan zure orbana desagertuko da. Agal, Ai, hori makina honi esker. zer dago, Elgi? Hau da, garbigailu bat da. Gai? Bai, begira. Garbitu, lehortu eta lizatzen du dena batera 5 segundutan. Hala! Bai, honekin orbana kanpora. Eretan? Ea, zar zaitez hemen barruan eta ikusiko duzu, Ez, Elgi, ez, geldurra engaten dit. Nola beldurra. Osiluna dago. Ez pentsa moterea, zar zaitez hemen. Jolin, Ea, azkar. gano, bai? Oso ondo. Zar zaitez hemen, lasai, hori da. Azik iratza, Elgi. Orain, hasiko gara. Jaboi pixka bat botako dugu. Ea, hemendi, pixka bat, listo. Eta orain, listo. Elgi, Zer? leunkarria. Bai, leunkarria suabizantea. Hemen daukagu suabizantea. Pitin bat, hori da. Orain, listo. Presa ode. Bai, Orain, botoia sakatu. Orbana kanpora, mamutxoa garbi. Baina, mamutxoa. Elgi, zer gertatu zait? Kontxo, beltzez tintatu zara, Genetan, bai. Jaboi izan ote alda, Elgi hori gertatzen zaizu, geti jagoin erkena erosteagatik, kantxo. ez dakit. Horren ez du inor geldurtuko. Lasai. Guztik du konponbidea. Agal, Ea, zar zaitez hemen berriro. agal, Eta bigarren programa erabateko programa erabateko. Era, zar zaitez hemen. gano, bai? Oso ondo. Ea, tira. Eta orain, pixka bat botako dugu, Oso ondo. Zehatza dago, Elgi! Lasai, Horren akatuko dut. ez pentsa. Eta lisiba bat, hori da. Igandi! Oso ondo. Eta orain, bai. Presa ode, Bai, botoia sakatu. Ikusiko duzu, orbana kanpora. Erreza, Mamutxo, ate... Mamutxoa? Elgi! Baina, Zer gertatu zait? Kontxo, txikiagotu egin zera. Jolinaz! Ez dakizen, badakit. Botoiaz nahaztu naiz. Jolin, geti gezala! Ez dakit zer egin, gaur pixka bat erudutan abil. Gaina geritzen da. Eta zer egingo dugu? Zer egingo dugu? Txomizka bat, argibideak irakurriko ditugu. Ea, azkar. Ia zer jartzen du? Bai, Gai zer? 4. programa erabiliko dugu. Este programa bat? Bai, beste programa bat, azkar. Ea, zar zaitez hemen kutsaren barrua. Zer rollo? Ea, zar zaitez hemen, hori da. Eta orain, zuzen. 4. programa. Ea, botoia sakatu. Osiko duzu. Elgi! Zer? Jagoia! Bai, jaboia. Ze susto, hori da. Oso ondo. Elgi! Zer? Liziga! Bai, lisiba, kontxo. Nago lisiba, hori da. Oso ondo. Elgi! Zer? Leunkarria! Bai, leunkarria. Mendaukagu, hori da. Orain, zer? Listo? Gai! Segituan, katuko dugu. Elgi! Zer? Elgi! Zer? Eget laguntza! Zer gertatzen da? Zaraketzen ari naiz! Geldi! Nola gelditzen da hori? Hemen izango da? Ez! Hemen. Ez! Hemen! Zer egingo dut? Hemen! Botoi hori izango da. 1, 2 eta 3. Ai, ama. Zer gertatu da hemen? Ai, ama. Mamutxoa.
mamutxo gaixua. Eta orain zer egingo dut? Nire mamutxori gabe, norekin jungo naiz, sustoak ematera? Ai, nire mamutxo, mesedes. Olgi! Olgi! Ei, mamutxoa. Olgi! Ei, baina, mamutxo, nun zaude? Nun? Zer egiten duzu hor? Ea, atera. Ezin dut. Ateratzeko esan dizut. Ez. Baina zergatik. Giluzik nagoelako. Egia da? Horren ezin dut atera. Bai, egia da. Zer egingo dugu? Ba, ez dakit. Bai. Ha! Ha, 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 ha. Hau erabiliko dugu? Bai, ea. Jantzi hau. Oso ondo. Zer? Garbi dago. Garbi dago. Ea. Jantzi. Ez da nire neurrikoa. Ez daukat beste gauzarik. Jazteko, ea. Presa ode? Ai. Orain, azken programa. Berregin eta lizandu. Botoia sakatu. Orain bai. Está. Ze ondo. Orain bai, mamutxoa, orain bai. Ea, atera. Tira! Ez dago orbanari! Ez dago! Ei! Zer? Eman susto bat. Gustan? Susto bat? Ea, egin berriro. Orain oso ondo elgi goazen. Goazen nora. Kalera. Kalera, baina zer egitera. Jendeari susto ematea. Bai, goazen susto ematea. Esan agur. Agur ez. No. Ni bai, agur. Goazen elgi goazen. Ea, agur, erorte, goazen. Goazen. Iepa lagunok! Abetxe gatoz! Hementxe gatoz! Txapelketa mundiala antolatzeko gogoarekin, eta horretarako ikazkinak hemen ditugu, prest. Bai, morroizko beki ikazkin moduan egin beharko dutelan. Ez bai daukate artista itxurarik, Xildu zaitez, begira, zurekin konparatuta, txillida eta oteiza maixo hundi hoien antza daukate, Ai, ama, eta gustu baduzu oraintxe ezagutuko ditugu. Ia da, lehenengo finalerdian izen abizenak zein dugu? Leixuri Martin. Leixuri Martin, aizu Leixuri. Begira, zu nagusitzarenean ze izan nahi duzu? Abeslaria eta modeloa. Abeslaria eta modeloa? Ara. Ba, izu politia zera eta merezi duzu modelo izatea, Begira, egunen baten, argazkilarin beren bat behar balin baduzu, ez jo Pepitxoren gana, ez desastre hutsa da, egia da, kasu. Ia, ba, zein dugu, bigarren hautagaia? Arratezkur. Arratezkur, ia, eta zuk ze izan nahi duzu nagusi zarenean? Informatikoa eta abeslaria. Informatikoa eta abeslaria, ara baduo bat egin dezakezue, baina badakizue gaur elkarrekin lehian ari zarete, lehenengo finalista zuetako bat bakarra izango baita. Ia, ba, bigarren finalerdian zein dugu? Aizuen eskonek ez daka hitzonik niretzat, ez dut ulertzen. Ea, ezagutu ditzagun gure bigarren finalerdiko partaideak, nor dugu morroizko handia hau? Adrián Domínguez. Adrián Domínguez, aizu. Oporrak oso, ara, txaloak eta guztia, aizu. Oporrak gertu ditugu eta nun pasabar dituzuzuk? Nojan. Nojan, eta zer egiten duzu nojan? Ondartxara joan jolaztu nire lagunekin. Ara, pues apuntatuko naiz behar badani ere, ondo pasako dugu. Eta nor dugu hemen? Imanol Galarza. Imanol Galarza. Aizu hortik entzun dutzu heldu azarenean polontologo izan nahi duzula. Bai. Bai? Bai. Polontologoa izaten da? Ez, paleontologa. Paleontologoa. Eta zer da paleontologia? Dinosaurioen ezurrak aurkitzen dituena eta... Ara, interesantea, Oso ondo baizuela, hau ikazkin interesante ditugu gurekin, eta Felipe besterik ez zaigu falta. Beraz, etor dadila segituan! Ara, zantzen hasi da, baratzen peliken pixkanaka. Eta gure lekoa hartuko ditugu, lehenengo finalerdiarekin hasteko. Beraz, Leixuri, zure txanda da, hartu lekua, eta animo nahi duzunean. Venga, Leixuri, epa! Ui, iaia! Ba, zeharkin eska! Ui!
sartu ditu eta ikus dezagun ba, Arratek orain zenbat sartzen dituen. Arrate, hementxe daukazu zure lekua eta nahi duzunean erakutsi indarroi. Hau Arrate! Ba, derki hasitzea! Iu! Bi, Jesus neska! Hiru, hau da, martxa! Ui, iaia! La, oso ongi! Ui! Ia! Ui! Ui! Animo, Arrate! Animo! Ui! Arratek lau sartu ditu, beraz, berdinketa daukagu. Pepillo, zein izango da lehenengo finalista? Gorri ala urdin! Zer dion erruletak! Gorri ala urdin! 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 Ederki ba, Arrate da gure lehenengo finalista. Eta bankuan eseri zaitezte, guk bigarren finalerdiari ekingo diogutan. Imanol, Adrián, zuen txanda eta jatorri bini! Animo, Adrián, hartu lekua eta erakutsi punteria hoi. Venga, Adrián! Ui! Ui, haupa, Adrián! Ui! Ui, eia sartu da hori! Ba, joan bai, Adrián! Bi, primeran! Ui! Iru, ederki, Adrián! Lau! Ui! Bost! Primeran, zarritza! Oso ongi, Adrián! Bost sartu dituzu, ezta? Adrianek 6 sartu ditu eta orain Imanolen txanda da. Beraz, Imanol, nahi duzunean! Bat! Ui! Animo, Imanol, bi! Ui! Ui! Animo, Imanol! Hiru! Erki zaritza, Imanol, animo! Lau! Bost! Ikaragarri! 6! Jesus motel! Ui, iaia! Zazpi! Etorri, Manol! Pina aritu da Imanol, ez? Zazpi sartu ditu, eta horren guazen denok aurrera, guazen, puntuak eta nola geratu den ikusi behar duguta. Hemen jarriko gara, eta errepasu txiki bat egingo dugu. Lehenengo finalerdia horrela geratu da. Leixurik lau sartu ditu, eta Arratek baita ere, beraz berdinketa eduki dugu, eta erruletak esan digu, Arrate dela gure lehenengo finalista, beraz Leixurirentzat kamiseta ederra hau etxea eramango duzu, zorionak edarki egin dezuta. Eta gure lehenengo finalista Arrate da, zorionak Arrate! Eta bigarren finalerdian ikusi duzue, Adrianek 6 ikatz pusketa sartu ditu, eta kamiseta polita hau eramango du opari. Txalo ikaragarri honekin, zergatik bai Imanolek 7 sartu dituelako, eta gure final handiaren partaide izango delako. Zorionak! Lagunok finala jokatzea besterik ez zaigu falta, ikusen nahi alduzu ezeinek eramango duen txirrinda. Seguru? Ba, behala segatu ez, punteria fintzea goaz, gero arte! Guazen entrenatzera! Siribiton! Sí, baina igeltzelo sartu alaiz. Edo deskuidoan arritzar hori meriendatu behar aldu. Hau da marka, hau, Txiribiton artista, eta eskultur gintzen ari aiz gainera. Ire mutura aurrean daukak munduko modelorik dotorena, ederrena. Aprobetxatu beraz aukera. Inmodelo, klines, musu paberezko, musu xapi, hoien iragartiak egiteko modelo egoki izango intzateke bai txirrizpio, majadero negargarria izelako.
Txiriton. Ja, hobetu xa, ire artearen bitartez, gorputz hau, albaduk. Zeizte du honek, Aitzue, mirri! Pilas! Zer? Nola di, autorretratua? Autorretratua, ibai naizela hartaburua, Txiribiton. Baina, ire autorretratuaren eskultura egiteko, Anbotoko harri osoa behar du gutxienez, motel? Anboto? Himalaya osoa behar du, horixe bai, mamut itxusia. Zer? Gubio? Bai, jauna, bai, gubion eskultura egin dezala. Eta hemen jarriko dugu, hemen erdi-erdian justu, Argi. Bai, mirri. Txibizaldun Bai. eta ni asto, Bai. tururu, ni pentsar, nien hau lau hankatan jarriko. Vitoria, Vitoria, hau arrantzado toria, Vitoria, hau arrantzado toria. Pilas, basa piztia ematen diak eta gero eskultura Google Kenea eramango dute eta turista guztiek nire kontura barre egingo diate. Ago isilik! Txiribiton, nik emango diat asteko agindua. 1, 2 eta 3! Asta kirtena! Hankasartze itzela egin duzue, kontatzen ez jakiteagatik, merexia. Sasi letra hau, Nahaztu egin da, Guk erakutsiko diegu hau nola kontatzen den, zer bakizue kontatzen bat eta... Ai, ez da gizu, Nola kontatu behar da, 1, 2, 4 eta 6. Barkatu, nahaztu egin. 1, 2, 3 eta 6. Ago isilik, Einstein. Nik erakutsiko diat, behar bezala, zuzenean, batetik 5 kontatzen. Eta zuek nirekin batera, 1, 2, 3, 4 eta 5! Txiribiton parrak! 2, mirri, mirri! 3, txirri vampiru! 4, sardina bakalau! 1, 2, 3, 4 eta 5, mirrikak eta prost! 5, 4, 3 eta 1, txiribiton parrak! Jantzi arropa harinak eta korrika
Iepa laguna bueltatu gara! Finala! Itzuri gara lagunok finala handia jokatzeko gogoarekin. Nor izango dela gure txirrindu da doktorea eramango duen artista? Hori berehalaxe jakingo dugu, bi finalista besterik ez baititugu. Lehenengoa, Arrate Ezkur dugu. Nagusi danean abeslaria eta informatikoa izan nahi du. Telebista ikuste ikaragarri gustatzen zaio eta beti ikusten du trikitraka trikitron eta izude zerbait esan nahi dugu. Esan kamarari. Agurtu nahi ditu nire klaseko lagunak. Ba, agurtuta geratzen dira, musio handi bat bialtzen diogu hemendikan eta animo, Arrate, sorte hon! Eta hemen aizue bigarren finalista, Imanol Galartza Belez. Ekologista sutsu omen da, ingurunea ikaragarri maite duelako. Entzun duzue, heldua denean paleontologoa izan nahi duela eta ea ondo diodan Jon Bildosola, Pello Gorka eta klaseko lagun guztiak agurtu nahi ditu. Txalo, handi bat, mesedez! Ondo, eta finala jokatzeko trena besterik ez zaigu falta. Ator, Felipe! Azkar, etorri da berko honetan! Finala jokatzeko, beraz, lekuak hartuko ditugu, eta Arrate, hementxe daukazut zurea. Beraz, hartu zure lekua, eta animo, aurrea! Hau paneska, eo! Ui, Arrate, animo! Bat! Bi! Hiru, primera neska! Ui! Lau, earki aizea! Bost! Sei! Ui, ez da zartu azkenen! Zazpi, hau punteria neska! Ui, oso ongi, Arrate! Tira, Arratek zazpi sartu ditu eta ikus dezagun ba orain zer egiten duen Imanolek. Animo, Imanol! Venga, Imanol, eo! Ui, animo, Imanol! Ui, bat! Ui, animo! Bi, guantxe! Hiru, ez urduri jarri, Imanol! Ui! Lau, earki zabiltza! Animo, Imanol! Bost! Oso ongi! Tira, ba, Imanolek bost sartu ditu. Beraz, guatzen danak aurrera, oparia banatu behar digutuguta, Ia ba, finala horrela geratu da. Arratek zazpi sartu ditu eta Imanolek berriz bost. Beraz, badaukagu gaurko garailea eta opariak ere hementxe ditugu. Ia ba, oparia non dauden? Hementxe dator! Hementxe dator! Tira, ba, garaiarentzat bizikleta ederra hau txaloa beretzako ederki eginduta. Eta Imanol Galartzak motxila polita eramango du, postikaz fusketa sartu dituelako eta bigarren gelditu da gure final handian. Earki, ba, orain bizikleta hartu eta gu ingeniera joango gara. Han bai asko dakitela arteari buruz, eta ez hemengo atorrante honek. Gero arte! Mesedez. Hala!
hablar de Salam alaikum la hisma hadaisna la oh Camelio hop Euskaldunok, lagunok, Euskaldun zintzo eta bihurriok, gaur Bilbon museo berri bat inauguratu dugu. Txulangein Museoa! Eta museoa gobernatzeko zuzendari jakintzu, argi, guapo, moderno bat behar zutenez, ni aukeratu naute. Txirrizki, txopeiza, ala parekoa! Gure museoan denetik dugu, denetik. Badugu Velázquez, Goya, Michelangelo handiaren estatua bat, baina iritsi berri zaizkigu bi obra zoragarri. Bata, Atenastik iritsi zaigu. Atenastik, greziar zaharrek egindako mosaikoa. Gladiadore morroskoa du izena. Ikusi! Hau gorputza! Ze zango indartsuak! Ze gorpuz giartsuak! Ze beso sendoak! Ze aurpegi itxuzia. Aizu, baina honek nirriren antzadauka. Kontxoa ze genioa duen gladiadore, honek. Tira, eta Greziatik Parisa. Paristik errege handi baten estatua bidali digute. Luis Hamaseigarrenaren eskultura. Luis Hamaseigarrena, guapoa eta dotorea izateaz gainera, porte handiko erregea zen eta oso inteligentea. Ikus dezagun. Aizue, hau glamurra eta elegantzia. Eta ze jazkera, ze portea, ze aurpegi itxusia honek ere, zeko itxusia da, Kaixo, txipiroi kuadrilla, arratsaldeon. Sidon, preciosoago,
Mirri eta Txiribiton zehar nahi oitzen duzue zuek biok hemen! Hombre, Txirito, eta biok etorri gaituk, ire museoa bisitatzera. Bisitatzera, hankaz gora jartzera, saboteatzera, kalamitatea! Ez duk hainbesteko kontua ere, sarrera oso garestia zuan ordaintzeko, eta orduan doan sartzeko beste formula bat asmatu behar izan diagu. Zer? Niri idei esan dela? Xalaktari kontakatilu. Mirri izan dela? Begira, nik hau, nire nagusi kontatzera joan berra daukat berehala, beraz, mesedez, lagunok, mesedez. Vigilatu itzazue bi hauek, baina gertu-gertutik. Ez daitezela inola ere artelanetara hurbildu. Entzun? Aitzue, zehose arrarorik ikusten baduzue, dei ezadazue berehala, segituan. Egingo duzue? Mil esker, zuen gandu konfiantza. Tira. Txiribiton, horrela jantzita, erregez, tamara ematen duk! Moñoñenak, txiribitzen zaik, Txulenheim museo hau, ergi jau izena jarrita txirrintate, Txulenheim. Bai, txirrizki bera bezain aspergarria duk, Bai. Kolore eta arrazi pixka falta zaio bezta. Bai, nik uste konpondu beharko dugula. Bai, entzun zaizue? Zuek, isilik mesedez, Isilik, konponketa lanak egitera guatzen. Mesedez. Mesedez. Irabazi egiten du, irabazi egiten du. Eta miope txamarra denez, ire gutxi ordea, daki dago, eta falta txaion ukitua. Oi, ze polita dago, Aizue, marijaia ematen du, jupi! Txiribiton, zeari deitzen ikusten. Listo! Argi zau! Bukatu diagu, gure festa. Argi zau! Horein nahi baduzue, deitu melontzi horri, deitu txirri nahi baduzue. Deitu? Zer? Nola? Baina zer gertatu da hemen? Ato, Txiribitonen ideia izan duk, abanguarriako lanaen aldea pustu egindik eta aldere bezatea zaio. Txiribitonena! Txiribiton! Jada txikituko zaiko zetzu duen mazkalatiak! Arrapatzen bazaik usto dikukuko duzue! Ai! Txiriton gizara joa, neri txiria sartu nahi zandilenagoen mirrien ideia zela. Ez du inoiz ikasiko. Eta, ikusi aldu zuen traste hau? Hau, zer izango da? Badakit zer izango den, badakit zuen? Hau izango da, Txulenheim museoko komun berria, diseinoko komuna. Hauek kakaiteko ere, diseinua behar dute. Ez, mirri ez, hau ez da komuna. Hau nire azken asmazioa baizik. Bai, hil prestatu du beraz, txabola erdikulua? Ez da txabola bat, ez. Begira, hau
museora etortzen diren jende ospetsuen kuadroak egiten dituen aparatua da. Nire azken asmazioa, Txirrimatona! Joperaz, Txirri Ramona. Hori dukitzen, patetikoa. Mirri, hago isilik mesedez, nire traste honek birtuteak besterik ez baititu. Entzun, bat! Martin Parrat. Nire makina honek kuadroak 3 segundutan bakarrik egiten ditu. 3 segundutan bakarrik, Ziribitonenak baino eskasagoak izango ditu orduan. Bi! Martin Biurri. Nire kuadroak, nire makinak ez ditu kuadroak edonorentzat egiten ez. Bereizi egiten ditu ospeko jendeak. Turista galtzaundiak jai dute. Ederki Pepito orduan jai zeukak. 3! Kolkoa bete diru. Nire makinak doain egiten ditu kuadroa. De balde, pagatu gabe. Demostrazio txiki bat nahi beraz? Bai, irrikitan nago, ikusteko. Ikusi ba. Lehen da bizi, hileak atondu, behar bezala jarri, hemen eseri, hori da, eta kamarari begiratu. Irribarre egin, eta botoi hau sakatu. 1, 2 eta 3. Eta orain, 3 segundutan, voila! Politia, Ba, Mirri, badakik Txirrimatonak nola funtzionatzen duen. Gogoko baduk, erabili besterik ez daukak. Tira, iretzat! Irre Konstantinopla, txotxomikote honi, horrelako kuadro ederra egin balin badio, ikustekoa izango da, nolakoa ingo didan niri, Munduko pailazorik politena eta ederra izanik, Probatuko aldut. Bai, nahi dizue probatzea? Zuek ere bai? Denok, Maria Jesus, zuk ere bai? Proba egingo, ea. Aurren hitz esan du, eseri hor jarriz, Bai. Ea ba. Zui begira nahi duzuen oski. Txantxetan ari nintzen lasai. Horrela? Horain atondu horreztu, baina nik ez dut horrelako beharrik, Ni presiosoa nahi zendik ere, Eta orain, botoia sagatu eta... 1, 2 eta 3 esan! Zuzue? Gure lagunei nire asken asmazioa erakusten nahi nintzaien eta torloiu txiki bat eroi zaida. Zinibiton, nola izango dau gaztainak erretzeko lekua? Zuri usten, ke ateratzeko tximindirik ez daukala? Ai. Zinibiton, hau duk nire asken asmazioa, Mirrimatona! Amai, hor Txirrimatona jartzen di, baina pintorean nahastu egin duk. Analfabeto xamarra duk eta nahastu egin duk. Baina nik egindako asmazioa duk. Honek kuadroak egiten ditik. Kuadro zoragarriak eta doan, debalde. Bai, hori txeri, kraska, bat binta hiru esan, kraskan, botoia sakatu eta ingo dik. Bai, sí. Danga, bum. Bai, nik bat binta hiru esan dagoanik, sakatu botoia, Ederki,
Prestatadi, prestadi. Bat, bi, eta hiru. Dena honi, behar bada lehen, presarekin, ez dut ondo asmatuta desbara juste txiki bat antolatuko non. Probatuko aldo berriro ean niri argazki edo fotora edo kuadro eder bat egiten dira. Bai? Bai! Horrein, ze probatuko dugu. Ja? Bat, bi, da hiru. Kuadro egin dit, jupi. Zue, ni oso protogeniko bainaiz, seguro? Ederra nagoela atsegina polita, xolagarria. Pare gabea. Mirri astoa. Triste nago. Apenas, hau ez dugin justua dukau. Beria daitzen biharriak, txirri babalore, tontola pikorrekin. Okerrez banago, nitaz ari intzela izketan iruditu zait, ez da? Mai horixe, mai. Hau bat ere konforme ideaz mazioarekin, baina ni bakarrik ez. Eskultura hori ere, ez hau bat ere konforme. Eta protesta egin nahi diagu. Bai! Bai horixe. Nik dakidala, eskulturek ez dute berba egiten, baina auskaloz gertatu daiteken hemen. Ese. Aderki ba. Ba, xatozte ona gertuago, eta entzungo duzu aderki asko, eskultura honen protesta oiua, bai, zito nire bai, gontxo jarri, aderki entzungo duzu, zer dan protesta galanta prestatu belarriak, bat, bi eta hiru. Eta hemendik aurrera, zure ingei museoa, itxita sagok, a fastidiarse! Fastidiarse hori ikusiko dugu, Mirri, oraintxe ikusiko dugu, nazkantea! Jangoiko makia! Aizue. Artistaz beteta eduki du gaur geltokia, eskultore, pintore, eta tunante ugari bildu dira gaur hemen, bai hoixe. Eta arte modernoaren ordezkari gisa, ni neu, Pepillo argazkilari. Zu artista, ju. Pepillo, ez didazu berriro engainatuko fartxante alakoa. Zuk egidazu kaso behingoagatik, eta erretratu dotore aterako dizut klikla. Ez, eskerrik asko, Zure erretratuek zakelixuten kuadro kubistak dirudite, hoixe. Ez kezkatu, Maripili. Argazki teknika berriei esker, ez zaizu arpegiko zure bibote karakteristikoa bat bere nabarituko. Claudia Schiffer baina ederrago aterako zara. Benetan? Benetan. Aldizkari guztietako portada eta kontraportada izango zara. Portada eta kontraportada? Bai, portadan arpegia. Eta ipurdiko argazkiari atarako dizut aldizkarien azken horrialdean jartzeko. Pepillo, ez esan txorakeiarik, favorez? Tira, txantxetara enitzen. Jarrezazu zure irribarrerik politena. Irribarretxu, gura eta zerri. Eskua gora. Eskua bera. Oso, kontadezagun guztion artean niru. Ba, bi, eta hiru!
Pepitxo, berriro estiria sartu didazu, Tira, ez haserretu, Daniela. Akats tekniko bat izan da. Eta trena irtetear dago. Felipe! Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Libertadea eskatzen diogu, herri honetako alkate jaunari. Eta jendea alegratzera, gaur garagu onaxek etorri. Entzun herri maitea, alaitu jendea. Susto handirik hartu gu hemen ikustean. Alde egingo baitugu festa maitzean. Eta itzuliko gara urrengo batean. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai.